Apa, arratsaldeon, gu kea gea, 3 organaia gea eta basendik gatoz. Eta bueno, hemen gaude elkarreko estudioan zuzeneko grabaketa bat egiteko prest. Gutxi gora bera 2006 garren urtean edola izan. Hasi ginen kea bezala abestik iten eta kontzertuk ematen. Eta gero hiru lan kaleratu ditugu. Eta bueno, gaur hori danan, abestiek denetik pixka bat jotzeko asmoa daukeu. Hiru lanak dituguna baita oso desberdinak die, eta horrek ematiko aukera jotzea tabernatan edo eszenario handiagotan, lasaiago, fuerteago, aukera eman dugu, así que denetik jo dugu. Eta gero bakoitzak bere aldetikan influentzia ezberdin desente dauzkau. Talde asko dauzkeu eta oso diferenteak izan dizken bezala Izkina batetik hasita beste. Arcade Fire, Bon Iver bezala, Ben Harper, Neil Young, Nirvana, Smashing Pumpkins, Muse. Kea izena jarri genion, Kea 3 letra dauzke, esan nahi ere bai Kea da musika bezala hori, izen edo atmosferan hartzen duen forma hori ez. Eta hiru izan da bat eta beste, horrekin eritxu ginen, horrekin hasi ginen eta hola segitu dugu. Elkarreko estudio gehiago oso leku berezik die. Impactantea. Errespetu handia ematen duen toki bat, leku bat oso berezik ondo sonatzen duen toki bat eta bere zuzeneko ondo sonatzen du kalen grabatuta estudio baten grabatzek beste plus handi bat ematen du. Eta esperientzi bezala kristona da. Nako aukera gutxitan. Animatzen du jendea, elkarren horako lehiaketa hauetan eta aprobetxatuz ez galtzeko aukera hori hemen grabatzeko, ze esperientzi oso ona da eta talde bezala sonido oso onak eta interesgarri aurkitzen dielako.